eta ikerkasten dela eta metotan zuen ikerkasten egon zen gazte bat, esari bat idatzituna, eta komunikatu dugu gaurko osaperritzaldia gunera, informatikari gara, informatika fakultatea txiko informatika fakultatean ikasi du, baina Odegon Justuko Universitatean dago, irakasle teknikan hori, Justuko Alkundean, tartean kanpoan bilida, eta lehenengo ireketa zentrotan, eta gazte izan zen, esperientzia handia du, saldien aldetik ere gazteko zaldien aparte kafe-erudiak saldien botanikulatzea, eta zindutan izozo ditzaldi interesatzen mila esker, onartzagatik, eta nahi duzuna. Eskerrik asko egin, eskerrik asko lehenik garen, konbidatu izena da, ez? Hobi bada, beretzaten bere gotea. Iñaki kontu bat esan dut bezala, podcastu nahi izena denik, Deustuko Unibertsitatean dago ikerlari eta irakasle bezala lanen, eta nire ikerkuntza esparruen adimen artifizialan inguruen kokatzen da, ez? Orduan, gaur nahiko nuke pixka bat adimen artifizialan duen dagoen historio nire ustez nahiko interesgarri bat kontatzea zuei, hortik ondorio batzuk ateratzeko eta ikusteko ondorio egin zer egin egin nahi, ez? Esan behar da, adimen artifiziala gaur dugun oso gogan dagoela, ez bakarrik komunitate zientifikoan, baita gizartean bertan, ez? Komunikabideetan askotan agertzen den gai bada, ziurrenik gehiago ematen dizken aplikazioatik egiten den zientzia egiten den oinarrizko ikerkuntzagatik baino. Baina esan behar da, adimen artifizialan barruen urte askotan zehar oinarrizko zientzia asko egon dela eta honik ere badagoela. Adimen artifizialan olatu hau pixka bat aprobetxatuz, nahi nizuen kontatua bertako arlo konkretu baten historioa. Gala, gaur egun ikasketa sakon bezala ezagutzen dena, ingelesez deep learning bezala itzuliko. Oso historiko kuriosoa da, ikasketa sakonarena. Esan behar da, oinarriz, bere oinarrien, ikasketa sakonaren oinarrien, neurona sare artifizialak daudela. Neurona sare artifizial hauek, daukera alako inspirazio bat gure garunen benetan, gure garun natural kontan dozkun neuronetan, baina esan ezagun inspirazioa da, ez da kopiatzen guk egiten duguna, zer ez dakigu zer egiten dugu. Lehenengo aldiz, 1950 duten agertu ziren, neurona sare artifizialak, jaute asko pasari dut. Frank Rosenblatt, psikologo, perceptron izeneko eredu bat aurkeztu zuen, eta eredu hortan ja agertu ziren neurona artifizial hauek. Neurona artifizial hauetaz gainera, lehenengo aldiz ikasketak gainbegiratua erabili izan, makinak ikas ezaten arazo ezberdinen nola konpondu. Ikasketa gainbegiratua nahiko erraza da ulertzeko nola funtzionatzen duen. Azken baten guk egiten duen oso antzekoa da. Ideia da, makina bati eskuz programatu beharrean zer dan egin behar duna, egiten dena da adibide pilo bat erakutsi, adibide horietan zer dagoen azaltze zaio, eta berak adibide horietatik ikasi egiten duen arazoak nola konpondu behar ditu. Guk esan dezakegu, nahiko txikitatik horrela ere funtzionatzen dugu da. Kontzeptuaren 1950an agertu zen, eta lehenengo aldiz oso arazo simple gaur egiten zion bakarrik, baina imaginarik ez duen bezala promesa handi egin ziren. Zientzien gehiegitan gertatzen den bezala, etorkizuneko hainbat eta hainbat gauza egingo zirela, robotak, ez dakiz zer, betiko gauzak ez. Eta gero, orain diren hemen gaude ez da zukula gauzak ez etxean. Etzun ibilbide luze hautik, perceptron ereduaren, nahi zuzenen 1979an, Marvin Minsky, adimen artifizialen oso ezaguna den ikertzaile batek, liburu baten kritika batzu egin zizkon perceptron ereduare eta bere aurgunean erakutsi zituen. Beste gauza batzun artean erakutsi zuen adibidez short funtzioa, exclusive or, oso funtzio simple bada, informatikan egintzen denak seguru ondo ezagutzen dela. Eta funtzio simpleare etzan ikasteko bai, perceptron ereduare. Berak argudiatzen zuen, ez bazan horlako funtzio simple bat ikasteko bai, funtzio askoz komplexuagotan ere ez zuela oso emaitza honik ematen. Kritika haien ondoren, esan dikeu, adimen artifizialan komunitatea, neurona zareak alde batera utzi zituela, eta juntzan arrazonamentu logiko eta simbolikoan mundura pixka bat, ez? Pentsatuz, teknika haietan egon gozala
adimen artifiziala benetako boterea edo potentziala. Kontuan ez zituztela neurona sareak bakarrik alde batera. Esan behar da, ikasketa kontzeptua bera ere alde batera bota zutela, pentsatu zitzela kontzeptu egokiena adimen artifiziala erantzeko. Beraz hor, ikasketa bera eta neurona sareak esango dugu itzalpean gelditu ziren urte askotan, ez? Horrela izan ziren gauza, gutxi gora bera, 80. hamarkadan arte. 80. hamarkadan agertzen dira gure historiontako bi protagonistak. Alde batetik, Jan LeCun, bera momentu horretan Frantziara da eta Frantzian zegoen bere ikasketak amaitzen, eta beste Geoff Hinton, ikerlari Britaniakoa. Garea, perceptron eredua oso sinplea zen, geruza bakarra zeukan eta horregatik oso sinplea egitzitzakeen, baina geruzak gehiago jartzen dituzun neurrian, gauzak konplexuago egin daitezke. Hala ere, ez zuten erasan handia izan komunitate zientifikoan, nahiz eta gero, 4 urte barru, Jan LeCunek berak, momentu horretan Bell laborategietan lanean ziarduenean, aurkeztu zuen sare nahiko boteretsu bat, Lenet izena zuena. Sareak egiten zuena zen, eskuz idatzitako zenbakiak ezagutzeko gai zen. Zegoen datu base bat, pertsona pilo batek eskuz zenbaki ezberdinak idatzita, sare hau entrenatu egiten zen datu base horrekin, eta gero, edozeinek zenbakiak idazten zuenean gai zen jakiteko ze zenbaki zen. Gai hartan bazeuden beste algoritmo batzuk, beste teknika batzuk, arazo honi aurre egiten ziotenak, baina emaitzak ez ziren gainak. Hala eta guztiz ere, komunitate zientifiko ez zuen garrantzitsua jo Lenet sareak egiten zuena. Esaten zutelako, arazoa bera nahiko sinplea zela eta erabiltzen ziren teknikak ezin zirela beste arazo konplexuagotan erabili. Orduan berriro ere, neurona sareak erdi baztertuta bezala geratu ziren. Gainera, egoerak txarrera egin zuen, 1985an, Jan LeCunen lankidea zen Vladimir Bambikek, baita ere Bell laborategietan lan egiten zuen, SVM algoritmoak aurkeztu zituen, ez? Eta SVM-ak, Support Vector Machine ingelesezko hitzetatik dator, SVM hau, eta ikasketa estadistikoaren oinarrituta ikasteko gaitasunak erakusten zituen. Matematikoki fundamentu edo oinarri oso irmoak zituen, eta gainera erakutsi zuten aplikazio askotan oso emaitza honak ematen zituela. Beraz, komunitate zientifiko osoa ikasketa estadistiko orantz joan zen, eta berriro ere neurona sareak itzalpean egitu ziren. Horren 11 urte gehiago igaro ziren, 2006 urtera iritsi arte, gara gerturatzen ari gara, gure gaur egun egunetara. Eta gare hartan, urte hartan, Geoff Hintonek bere taldearekin batera artikulu bat argitaratu zuen. Artikulu hartan erakusten zuen nola erabili zitezkeen ikasketak teknika berriak sare sakonetan. Sare sakonak bezala ezagutzen dira neurona sare artifizialak bi geruza baino gehiago dituztenak. Geruzan duan bezala lehen, geruza gehiago jartzen ditugunean, arazo konplexua hori egin dizaiotegu aurre ez. Beraz, sare sakonaiek entrenatzeko teknikak erakusteak berez ate berri bat ireki zezakeen sarea guntzeko. Baina berriro ere, ez zuen zona handirik lortu komunitate zientifikoan. Dena aldatuko zen 2012 urtean. 2012 urtean bi gauza garantzitu gertatu ziren. Lehenik eta behin, Jan LeCunek eskutiz bat idatzi zion komunitate zientifikoari, oso haserre, lehenik eta behin anonimo bezala idatzi zuen, eta gero esan zuen bera zela eskutitzaren ikulia. Eta beraz, esatzen ari zen, lehen mailako kongresu batean, artikulu bat ez baitzuten onartu, nahiz eta oso emaitza honak erakusten zituzten. Artikulu horren muinean, neurona sare artifiziala zeuden, ikusmen artifizialean zegoen arazo bati aurre egiten ziren eta oso emaitza honak lortzen zituen. Baina hala ere, atzera bota zuten artikulua. Jan LeCunek esaten zuen, artikulu hura atzera bota zutela ez irizpide zientifikoengatik, baizik eta aurre iritziak zeudelako neurona sareen inguruan. Beraz oso haserre, eskutitz hori idatzi zuen. Gauzak horrela izaten dira, gure bizitzan kasualitatea handiak egoten dira, eta hilabete gutxi barru Geoff Hintonek eta bere taldeak ImageNet izeneko txapelketa irabazi zuten, sare sakon batzuk erabilita. ImageNet txapelketa hau, txapelketa oso garrantzitsua da, ikusten artifizialaren munduan. Ideia da, datu base ikaragarri bat dagoela, inguru pilo bat dituen datu base bat, eta bertan, kategoria ezberdineko elementu asko agertzen. Adibidez,
eraikuntza batzuk agertu daitezke, animaliak, pertsonak, autoak, bizikletak, horrela, 1000 kategoria arte. Beraz, helburua da, norbera bere algoritmoarekin lehiatzea eta saiatzea irudi horietan ahalik eta kategoria gehienak asmatzea, agertzen diren bezala. Orduan, asmatze tasa kalkulatzen da eta handien albortzen duenak berak irabazten dut txapelketa. Pasan beharra dago, Hintonen sare sakonak bigarren honenari 10 puntu portzentual kendu zizkiola, atera zizkiola. Ehuneko 85 inguruko asmatze tasa lortu zuen eta bigarrenak ehuneko 75 besterik ez. Ehuneko 75 tasa altua da, baina ehuneko 75 asko altua da. Eta ikasleen automatikoan lan egiten duena badaki zenbat kostatzen den dezima bat irabaztea. Orduan, lortutako emaitza benetan harrigarria zen. Emaitza hori argitaratu zenean, ikusmen artifizialaren komunitatea bat-batean iritziz aldatu zuen eta sare sakonak hartu zituen beraien tresna garantzitsuen entzatez. Eta jara komunitate zientifikoak onartu egin zuen neurona sare artifizialak benetan teknika garrantzitsuak eta oso boteretsuak zirela. Horrek izan zuen erasana handia izan zen. Alde batetik, 2013an bertan, Google enpresak, enpresa ikaragarria da Google, handia, dirupila badu eta gauza asko egiteko gaitasuna, Geoff Hinton kontratatu zuen. Geoff Hinton kontratatu zuen bere Google Brain proiekturako. Google Brain proiektuaren atzen dirupila bat hartzen du Google eta bere proiektu estrategiko bezala dauka. Urte bat beranduago, 2014an Facebookek, enpresa ikaragarria handi bat, informatikaren munduan, Jan LeCun kontratatu zuen, gure historiako beste protagonista. Adimen artifizialeko laborategi bat iriki zuen Facebookek eta Jan LeCun jarri zuen laborategi horren buru. Eta emaitzak jada iristen ari zaizkigu. Teknika hauek beraien aitutasuna hartzen ari dira, oraindik bide luzea falta da eta ikerkuntza handia egin behar da beraien inguruan, baina jada lehen aplikazioak gure eskuetan ditugu. Adibidez, 2015an, aurten bertan, Google Fotos irten da merkatura, ziurrenik Android mugikorra dituzuenak, hori izan duzu aplikazioa, Fotos. Eta aplikazio horrek ez du bakarrik balio gure irudiak eta argazkiak dainoan, interneten gordetzeko ez. Aplikazio horren atzean sare sakon batzu daude, eta sare sakon horiek gai dira guk jartzen ditugun argazki guztiak interpretatzeko. Eta beraz guk bilaketa egin ditzakegu gure kontzeptua erabili. Adibidez esan diezaigu, erakusteko mesedez, dauzkaten argazki guztiak txakura agertzen dira. Eta Google Fotos gai da, irudi guztietan bilatzeko eta txakura gaudenak bakarrik agertzeko. Hau adibidea besterik ez da. Beste adibide bada, gaur egunean mugikorrei hitzein egiten diegu eta ulertzen diguten. Ahotsaren errekonozimendu algoritmo batzuk daude. Ez dira berriak, algoritmo asko, baina jara sare sakonak erabiltzen ari dira gauza horietako eta garai bateko emaitzak baina emaitza asko segura lortzen ari dira. Eta itzulpen gintzan ere ikus daiteke. Googleen azken itzulpen tresna sare sakonetan oinarritzen da eta denokoak baino emaitza hobeak ematen ari dela esaten dute. Beraz, ikusten duzun bezala aplikazio asko batzuk bintzat iristen ari dira, askoz gehiago iritsiko dira eta horrelatu mugi bat. Bueno, beraz, historia honetan, azken batean gauza batzunea izan ditute erakustea, ez? Laburtzeko pixka bat ikusi duguna da, lehen egin ideia zientifiko bat egontzela bere garaian, ez? 1956, gara oso urruti. Arazo garrantzitsu bati aurre egiteko ideia zientifiko bat. Baina ideiari oraindik ez zegoen bere ikutasun momenturik honenean, ezin zuen oraindik bere botere guztia erakutsi, eta gainera kasu konkretu honetan, garai hartako teknologia eta geneuzkan datu baseak, edo zeuzkaten datu baseak egotu izan da, ez ziren nahikoa, ez? Zuku guztia ateratzeko ideiari bera. Beraz, zientzialari batzuk lanean jarraitu zuten, ideia hura bentan ona zela pentsatzen zutelako, nahiz eta komunitate zientifiko gehiengoak esango dugu bizkarra ematen zioten, eta baita ere finantza erakundek. Eta hori oso garrantzitsua da, azken batean jende honen lan egin behar izan du finantzazio baldintza nahiko eskazetan, finantza erakundek azken batean gehiengoari jarraitzen diotelako. Orduan itzalpean egon behar izan zuten lanean. Urteen poderioz eta lan pilo bat egin ondoren itzalpean lortu zuten erakustea benetan ideia hura ona zela, boteretsua zela eta funtzionatzen zuen. Eta hori gertatzen den momentuan, enpresa handia agertzen dira, enpresa handi horiek dirua jartzen duten nahi gainean, ezagutza hori sortu duen jendea kontratatu egiten du, eta lanean jartzen ditu bi helburuekin.
bat, oinarrizko ikerkuntzan aurrera jarraitzea, esan behar dago gaur egun Google, Facebook eta Microsoft bera izan daitezkeela sare sakonen inguruan artikulu gehienak argitaratzen dituzten erakundeak eta ikerkuntza taldeak. Eta bestaldetik aplikazio berriak sortzeko eta garatzeko kontratatzen dute jendea. Beraz, nik uste ondorio asko atera daitezkeela, historia honetatik. Eta ondorio horiek zuekin partekatu nahiko dituzke, nik ateratakoak dira, segurenik zuek beste ondorio batzuk ere aterako dituzue, eta interesgarria litzateke, gutxinez, ez da bai hor egon daitezen. Nire ateratzen duen lehenengo ondorioa da, historia honetatik eta antzeko beste historio askotatik, zientziaren beste esparkoetan oso antzeko historioak gertatu eman direlako, da, oinarrizko zientziak bere biziko garantzia dutela. Egia da, motela dela. Urte asko behar izaten dira, benetan ideia garantzitsua garatzeko eta ideia garantzitsua aurrera ateratzeko. Motela da, baina esan behar dago iraultzari ondienak, gure gizartean eman diren iraultzari ondienak, ia beti oinarrizko zientziatik etorri direla, erabatera arabestera. Adibide asko daude esan dizudan bezala, imagina ezagun garai batean aurten justu 100 urte dira erlatibitate orokorra teoria egin zuela Einsteinek. Berak zuen burua uste bakarra gravitatea esplikatzea zen, azaltzea, ez zuen inora aplikazioetan eta zertan pentsatu, baina gaur egungo GPS-a eta gaur egungo sateliteak ez ziren posible izango ez badin gravitatea orokorra izango. Eta urte asko pasatu dira. Mekanika kuantikoaren antzeko zerbait gertatzen da. Mekanika kuantikoarekin fisikari nahi zutena zen mundu atomikoa ulertu eta behar bezala azaltzea. Eta gaur egun laserra bezalako teknologia garrantzitsua ditugu, edo erresonantzia magnetikoa bezalako teknika ezinbestekoa, gure medikuntzan. Horrela, esan dizuen bezala beste milaka adibide eman daitezke. Erakusten dutenak, oinarrizko zientziak, oinarrizko ikerkuntzak duen garrantzia eta urteen poderioz lor ditzakeen emaitzak beste aplikazio batzuetan. Bigarren ondorioa ateratzen dudana da, zientzia ezin dela bidatu eta zientzia ezin zaizkula helburua jarri. Ezin dugu esan zer den zientzia egin behar, zer den zientzia egin behar dena, zer bide jarraitu behar duen. Ezin dugu esan helburu hauek markatzen zaizkizu, bide hauek honetan egin behar duzu, teknologia hauek erabili behar duzu, errekurtso hauekin eta horrek ez du funtzionatzen zientzian. Beste esparru askotan funtsiona dezakeen bezala, ez da zientziaren kasua, orokorrean ez baitakigu zerren aurkari garen borrokan eta ezagutza berria ari gara bilatzen. Beraz, horren ordez egin behar dena da, giro egokia bermatu eta sortu, sormenak bere lana egin bezan. Azken batean zientziaren beretako oinarria sormena eta. Zer esan nahi du giro egokia bermatzearekin? Giro egokia izateko, ikerkuntzarako, beharrezkoa dira errekurtsoak izatea, esparruak utza oso errekurtso ezberdinak izan ditzake, oso garrantzitsua da denbora ematea, ikusi duzuen bezala oso motel funtzionatzen du zientziak. Geroz eta azkarrago ari gara gauzak egiten, geroz eta jende gehiago ari garelako bertan lanean eta ezagutza handiago dugu, tresna hobeak, baina hala ere zientzia motela da, gizartearen erritmoarekin konparatuta. Eta hirugarren puntuan geroz eta garrantzitsua autonomia da. Zientzialari autonomia eman behar zaie, bere erabakiak hartzeko, ikusteko zein diren arazo garrantzitsuenak, beraiek ikusi behar dituzte arazo horiek, eta beraiek proposatu behar dituzte ideiak. Ezin dugu beraien gainean halako begirale jarrera bat izan eta beraien bidea nolait trukatu. Utsi egin behar dugu beraiek erabaki dezaten nondik jo behar duten, eta emaitzak edo ikusiko dira. Hirugarren puntu bezala, hirugarren ondorio bezala, esan nahiko duke zientzian ez dela inbertitzen, zientzian gastatu egiten da. Eta nire uste apalean nintzat, garantzitsua da hori garbi izatea. Zientzian ez du inbertsioaren logikak funtzionatzen. Ikusi duzuen bezala, 1950 urtean, inbertitu zuena, neurona sareen hasierako ikerkuntzaietan, ez dut uste gaur egun inungo errendimenturik lortu unik ekonomiko ezta. Baina egia da, gizarte bezala, ikaragarrizko errendimentua atera dezakegula. Hor, gabe hartan hasi zen ikerkuntzatik. Beraz, zientzian gastatu egin behar dugu, inbertsioaren logika alde batera utzi behar dugu, eta garbi izan behar dugu gastu hori ez dela alperrik izango. Gastu horrek, era batera edo bestera beti izango du bere ekarpena, bai gizartean, bai ekonomian. Eta lagorengo puntu bezala, eta ja honek nitxiko du bide ondorioen partea, esango nuke, gaur egun askotan entzuten dugula
zientzia enpresari begira jarri behar dugula eta zientzia merkatuari begira jarri behar dugula. Ikerkuntzak enpresen beharretara egokitu behar dugula. Askotan iristen zaigu mezu hori. Eta nire ustez historia honek eta beste historia asko erakusten digute bide hori ez dela egokia. Zergatik diot hori, hemen ikusi dugun bezala, hasiera batean, ikerkuntza horretan lanean ari zirenak ez zuten inongo enpresaren beharrik buruan. Ari zirena zen, beraien puzle hura nolabait osatu nahian. Zientzia azken batean puzle handia bezala da, eta pieza pilo bat fantazizkigu. Asko dauzkagu, baina askoz gehiago fantazizkigu. Zientzialariaren gana, pieza horiek topatzea da eta puzle hori osatzen joatea. Ezagutza berria sortzen den heinean, enpresak dira ezagutza horretara gerturatu behar dutela. Nik uste dut ez dugula zientzia enpresa gerturatu behar, baizik eta enpresa gerturatu behar dugula zientziara. Historia horretan ikusi dugun bezala. Google eta Facebook adibide bezala, beraiek joan ziren bi ikerlari hauek lanean zeuden unibertsitateetara eta kontratatu egin zituzten. Uste dut hori baina adibide hobeagorik zaila dela topatzen, ezagutzaren transferentzia deitzen den horretzako. Azkenean, ezagutza hori sortu duen jendea kontratatu eta beren meseletan lanean jarri zituzten. Beraz, diodan bezala, enpresa da ezagutzara joaten dena eta ez alderatziz. Ondorio horiek pixka bat buruan izan da, nahiko nuke pixka bat baita ere ondorio horiek gurera ekartzea gehiago, gure esparura. Nahiko logikoa esatea, eta deno berdin pentsatuko du, zientziaren oinarri azken batean zientzialariak dira, ez? Agian, etorkizunen batean, ikasketa sakona edo adin artifizialaren beste teknika batzuen bitartez lortuko dugu makinek zientzia egitea eta nok esan, agian gu baino hobeto egin dute, ez? Baina oraingoz behintzat zientzialariak egiten dute. Beraz, zientzia ona egiteko zientzialari onak behar dira. Euskal Herrian, egia esan, zientzialari asko ditugu, eta onak, eta baita Euskal Herritik kanpora, ez? Iñaki Kongi izan duen bezala, ikergaztek horretarako bali izan zigun, beste gauza batzuen artean. Nik uste dut ikergaztek lortu zuen gauza honetako bat izan zela, komunitate zientifikoa, Euskal komunitate zientifikoa konsiente izatea ze komunitateetan duten. Askok bat edo ez ezagutu dezakegu, badakiko talde bat dagoela, baina ez dugu izan behin ere aukerarik denok batera egoteko eta hori sentitzeko, ez? Komunitate horren, ez dakit nosan, tamaina eta gaitasuna sentitzeko aukera. Beraz, ikergazte bi zutaberen gainean egon zen, nire iritzizentzat, alde batetik ikerlari gaztea, eta beste ikerlari euskaldunak, ez? Euskaraz egiten zutenak beraien ikerketa. Eta bi zutabe oso garrantzitsua dira gure herriarentzat. Alde batetik ikerlari gazteak baitira zientziaren motorra eta gure gizartearen zutabetariko bat, eta euskara dudari gabe gure izatearen barnean dago ez, eta oinarri garrantzitsuenetako bat da. Beraz, ikerlari gazte hori baditugu, asko onak dira, beste batzuk kanpoan daude, eta ezin dute etorri, edo ez dutena etorri, horrelako bere egongo dira. Eta lortu behar duguna da, benetan zientzia ona egin nahi badugu, ikerlari gazte hauen egoera hobetzea lortu behar dugu. Ez dugu aprobetxatzen. Nik uste dut proposamen fase hauek eraldatu egin behar ditugula, ez hainbeste denbora kontsumitzeko. Denbora gehiago pasarako genuke proiektuak exekutatzen, proposamenak idazten eta proiektuak justifikatzen ari. Ni neu, pertsonalki pausua darutza bota dena joango nintzateke, baina agian batzuei nahiko radikala irudituko zaila, ez? Baina, hemen botako du esan duen bezala apaltasunez eta eztabaidagai izan daiten, ez? Ziurrenik proiektuen logika bera utzi beharko genuke. Lehen esan dudana, eskuetan hartuta berriro, ez? Pentsatzen dut hemendik pausuak eman behar ditugula, Europara iristeko, edo iritsi gaurun lekura iristeko, politika zientifiko hobe bat lortzeko helburuarekin. Politika zientifiko hobe batekin, zientzia hobea lortuko dugu, eta zientzia hobe batekin gizarte hobea lortuko dugula, ez daukat inongo zalantza. Beraz, honekin amaituko dut, eta eskerrik asko, entzutea.